Zurriolako butaka sai honetan, Agur Etxebeste filmaren zuzendariak izan genituen, baina gaur gure artean dago, hoietako protagonistetako bat, Ramon Agirre, ongi etorri Zurriolako butakara. Kaixo, Anabel. Zer moduz doa zinemaldia? Ondo, ondo. Bai, gustora. Bai, gustoa, gustoa. Bai, lasai ikusten zaitut? Bai, eta pelikula ikusten, bai, gure aurkeztu gendun. Eta ba, pelikula ikusten ere ari naiz eta ondo. Gainera esan beharra dugu aurkeztu zenuten bai zinemaldian eta atzo azkeroztik Euskal Herriko zinearetoetan ere ikusgai dagoela. Bai. Eta bihartik aurrera behin zinemaldia bukatuta Donostiko zinearetoetan ere bai. Bai, animatzen da jendea lehen bai lehen, gero gauza horiek banu nasmua baino kendu indut, ez. Lehenengo egunetan. Lehen bai lehen. Lehen bai lehen joan daitezela, ez da? Bai. Bale, zer, a ber, Patrizioren pertsonaia, berriro ere, 14 urte eta gero, lehenengo aupatxe beste, orain Agur Etxebesten. Zer sentitzen du Ramonek deitzen diotenean berriro ere Patrizio egiteko? Bueno, bola batena idian egontzan hori aukera hori serie bati buruz ere, telesail bati buruz ere itzein zuten, gero ja kajoia noan gelditu zen, lotan, eta deitu zituen ema ondo, gustoa, ze hor soroitza, guk ere soroitza perona gendu nango rodajeaz eta pelikulaz, eta bueno, ba, zan, bigarren partea arriskutsua da, baina ba, gustoa egin duen. Aipatzen duzu guk, ni galdetu dizu zuri, baina guk lantalde guztia berriro ere elkartu zaretelako diozu. Bai, familia bat bagina zela eta oso ondo. Eta ez bakarrik aktoreak, teknikariak ere denak lenguak eta gero cameo izugarrizko cameo Euskal Herriko Star Systemean asko daude gainera denak agerian. Hori ikusi bestik ez da, zer da hau? Hori da Telmo eta Kixi daukaten erakarpena. Lako paper txikitan, lako jende handia. Gainera, oraingo honetan, lehenengoan ez bezala, bueno, ba, finantziazio aldetik arazo gutxiago izan dute, horrek esan nahi du, zuzentze lanari ere, ba... Gehiok horretu duela. Ez, esan nahi dut, enkargu antzeko zerbait izan dela bigarren hau, ez dirala ibili, ez, koiztetxeak berak eskatu da ere bai izan da. Bai. Orduan, zuzentzeari ekin diote gehiago? Bai, bueno, ez du esko nabaritu, baina, bueno, ez duela, bueno, gauza ondo junta, bai ekonomialdetik, bai artistikoki, oza, ez dugu arazo ondirik izan, ondo junta. Beste berrikuntza bat, lehenengoarekin alderatu zari naiz, Nagore Arambururen eskua, gidoietan, bai, nabaritu da? Nagore Arambururen talentua ezaguna da, eta jakina, gaina eman dio pixkate emakumeen ikutua, pentsatzen dute aldaketa horien artean hor badola, Nagoren eskua ikusten da. Nagoreren eskuaren artean etzen egonen hankako lesioren bat eta, ez da? Ez. Zer esan dezakegu horren inguruan? Ez dakit esan dezakegun, denetik esan dugu. Asierrek eta Telmok ez ziguten ezer aipatu. Ez zuten ezer. Pertsonaia horrela omentzala, errena. Bai, balose utziko dugu, balose utziko dugu. Ni pixo sufritzet, ni min pixkat ematez zian, fikziozko erren horre, baina, bueno, esaten zuten ez, personaji eri ez dihoak iho gaizki, adinean gora eta, bueno, izan dezake, kadera, meniskua, fin, normala da, adinean normala da, zeo zeukitzea. Kasu honetan, Elena Iruretaren paperak, Maria Luisaren paperak, indar berezi hartzen du. Bai. Zertan antzematen dugu hori? Bueno, presentzi gehiago du, protagonismo handia goa, eta hori, bueno, pixkate, hau gezaten duten bezala, pixkate gizarteari begiratzen diote, eta, bueno, pixkabat emakumearen indar hartze hortan, bueno, pixkate horrek ere badu eragina, gidoietan, eta nagore onda, zer esanik ez. Claro, emakumearen garaia dela ipatzen ziguten zuzendariek, hori orduan islatzen da, baina ez gidoien bakarrik gero ere, presentzia handiagoa batekin, eta ez? Bai, ala da, bai, gizarteak, gizartean hori gertatzen ari da, zorionez, eta ez nahi bezainen askar, kostatzen zaigu gizon hori gure lekua, pixkate, gure privilegioak ustea, pixkanaka, baina, bueno, ahi saietzen geha. Film hau, komedia da, barre egiteko filma dugu, baina atzean ere badira beste kontu batzu, eta hausnarketara ere bideratzen algaituztenak, ez da? Bai, badago kritika sozial txiki bat, hori udaletxetan eta beste administrazioko beste zenbait lekutan, eta, bueno, gizartean horoko horrien gertatzen dian, ustelkeri gai txiki gauz horiek, eta bai, beti humorearen bitartez, humore klabean, gaina hori da modurik onena, gauz horiek sartzeko, ze
panfleto egiten bazu ja jendeari goaz. Oain zai zuzina, eta ondo pasatzea etorri naiz, baina humoraren bitartez gauza asko esan daitezke. Horrelako gauzak ere badirela komedia batean esateak, amo garrantzitsua izan daiteke jendeare erakartzeko? Bai, bueno, beti zerbait esan behar da, nahizta komedia izan, gauza interesgarriak ere esateko okera da, eta aprovechatu behar da, esan inberdia, o, ikutu behar dira gai, bueno, arantzatsuak, eta, bueno, ondo dago, eta komediak balio du hortako. Zinemaldian gaude, Ramon, eta zinemaldiak ere, bueno, egoera ezberdin batzutan, balio du, edo izan daiteke unea proposa aldarrikapen batzuk ere egiteko. Euskal Zinemaren galan adibidez, Txepelarak esandakoak hor ditugu. Bai, nik esan nion, zora garriontzea, akaso, ba, gauza gehiagia esan nahi zantzilu, esan bezatko zuen, azkeneko aldi da mikrofona horrean jarriko jaten eta dena botaz. Dena bota. Dena botazun, dena. Igual, erdia egin izan balitu, ba, igual, baina, bueno, oso ondo, eta bihotzetik atazitzaion, eta esan izori ondo inun, oso, gezurrik ez zuen esan. Esan zituen hoien artean ere, esan zuen, ba, diruz, oso ongi ere ez da bilela. Bai, hori ekoizleen kontua bakarrik ere ez da, azkenean ba, sektorean eragiten duen edo sektorean nabaritzen den egoera bada. Grazioso, jena nik Euskal Zinemaren bueno, filmak eta aurkeztu zian nian Tabakaleran ba, topo inun berarekin, eta nik enekin noa indik bera izango zanik sariduna, eta zemuz, txepeta, zemuz lan askokin zalitza, eta esan zian, erdera esan zian, gutxi gara itzulita, bueno, ni laskokin bat, lanak ez da biltzan erekin, eta bekarzi egin. Eta gero esan nien, bueno, bintzat, sariren bat, bai, baina segurazki nahio du laguntza. Ekonomikoa bere proiektuak aurreratzeko, eta bai. Txepe bakarrik ez, Gasteizko Festival jaialdian, zuk EITB saria jaso zenuen, bai. Eta mikroa eskuan zenu dela ere, ba, probestu zenuen zerbait ere. Bueno, batzutan isilik jotare gauza, batzu itzien, esku gustatu. Bueno, Txepek erdiak esan bertzitun eta zu isilik elditu bertzinen, ez da, hola, ez? Ni gauza bakarra esanun, moen da behin da berriz esaten nahi naizena, ez? Pixat modu ironiko baten esanun, bueno, eskertzen nula saria eta jarriko nula etxian, eta ari behira ba ametxe ingo nula, ba, euskal, gure telebistan eta gure hizkuntzan, ba, fikzio, karagazko fikzio egiten nahi gala, eta kanpoan oso estimatua diren aktoreak ere bertan ideala lanean, eta hori fikzio asko egiten egela aurrentzat, gazteentzat eta helduentzat. Ja. Eta hori, eta kanpoko plataforma handi horiek gure atzetik dabiltzala, kriston fikzio egiten egela eta ja. Atzetik eskian dabiltzala. Ametxo hori, zer gauzak, amesten ditugun aktoreak. Zer telesa gutxi egiten den gaur egun. Batzu egiten asko gustatu. Suposatu dezakegu nori ez zitzaion gustatu. Nori. Eta bakizu, Txepekin adin batetik aurrera bizkatea bildurrak galtzen hasten gea eta ez dago asko galtzeko ta. Hoixe amenrun. Esan inberdia, mikrofonoa jartzitu, neak alkatxofa jartzea ez da kontuz. Orduan lotxa galtzen ditugu eta beldurra ere galtzen dugu, ez daukagulako deus ere galtzeko. Fikzioaren utxunea nabarmena da, eta orduan ni behin da berriz esaten dut, eta ni ez bakarri nik. Jende asko aida esaten hori, eta ez dakit entzuten duten, ez duten entzuten, o aidian, o... Bai, bueno, behin da berriz esango dut. Zure kasuan, egin duzun beste lan bat, El Corredor de la Muerten, Kandido Ibarren paperean gainera, ez da? Bai, aita, bai. Aitaren paperean. Bai, bai. Gainera ikusgai, Movistar Plusen ja ikusgai dagoena. Bai. Iraila hasieratik. Bai. Hor, komentariorik edo jaso duzu eia dagoeneko? Ba bai, komentario oso onak, ia esan, bai, eta bueno, ez dela zaila oso ondo inda dago. Eta nik uste nahiko zintzo eta ematen dula bere bertsioa, beti pentsatuz, gure hipotesia da, errugabea dala, eta baino kontatzen du gertakizuna, ze gertatu zen, eta bueno, ikuspegi horrekin, baino oso barrespetuz, eta familiarekiko kariño handiz, eta miresmen handiz, ze maitasun zea dagoen atzetik, bere maztearena, aitarena, aita, oita osturte, bueno, hemen pixka badakigu zer den seme bat, oitak aurtez kartzelan egotea, sufrimentuan ezautu benik, baino lehenago. Pertsonai berezia, orduan. Aitaren bat ola, sortan, bai, bueno, hau ere beste, ezautu nun gaina, Kandido, bekin okera izan nun, egoteko okera, Gazte izen, eta oso tipo, bueno, ze bizimodu, ez, orta, eta oraindik ere bere monotematikoa da, ze gaiztakeri eta ze trampa intzizkieten paiketan, ez dauka bestik. Bueno, horrelako lanak ere opari bezala hartu behar ditugu.
horrelako pertsonai bat egiteko aukerak eta bai, bueno, etzan netzako indeten gauzaik bueno, ez dut sekula holako egin, ez dut egingo segurazki. Biziri da un pertsona baten bat gorpuztea eta holako kasu baten, bueno, baino pozina hori inizanatik eta bueno, gustoa egindako lanekin. Orain bazabiltza beste zerbaitetan, Ramon? Ba, gado de gaza batzuko horrela aidian, oain ainaiz egoitz lasarekin idazten, Inaxio Tolosa, Tolo, eta Bilok egingo dugun urrengo ikuskizuna. Ara! Bai, aurretu dezaket, nundin gaia zein izangoan. Bueno, esaiguzu. Demostratu behar dugu, oain, desklasifikatu dituzte paper batzuk, eta estatu batetan, eta bueno, jendea jakiko du, Inaxio eta Bilok izan ginela lehenbizikoak ilargia zapaltzen. Ara? Hori, orti, eta hori, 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 abesti, hori ikusi barra. Abesti batzu sartu, tartian, eta hori, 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 baina idazten egia, egoiz lasa eta Bilok. Ongi. Orduan, aber, zehateatzen den hortik. Aber, ikusiko dugu zer den emaitza. Hasieran egin duzu gonbitea, Agurretxe beste ikustera joateko. Ez dezaten bai. Utzi azken momentura arte. Gogorarazi jezu, bai, Ramon. Bai, noan, zein da kamera. Eki, hemen, ez da, gogorarazi behar die. Zein da, zu, zuhaltz. Hemen, erdiko, hor daude, hor daude, bueno. Junle, mailen, oso ondo pasako ezue, oso ondo pasako ezue, eta ez utzi, bera esik entzituzte, datoz pelikula Amerikarra gatzetik, ez da, ba, junle, gaina herri guztitan, ze, da, beraz, Donostin, Igandetik horrela, bihartik horrela. Lehen bailen, azte buruntan ezpada burrenguan. Ramon. Ta, ondo pasa. Mila esker gurean izateari. Zuei, zuei. Eskerrik asko. Zorterik onena gauza guztietan. Zuei. Eta guk proiektu zerbait egin behar dugu, Laister. Bueno, ere badugu. Hori kontatuko dugu. Bai, kontatuko dugu. Etortzen danean. Hori da, hoixe, Ramon. Mila esker. Zuei.